vamos a ver ETV? No, realización no digo, te digo a ti. ¿Sí me sintoniza tú? No, realización no recibo, te oigo a ti. Oye, que esto va a empezar, ¿eh? Vale, cántame con un poquito de tiempo, 30 o... Oye, que va a empezar, diles. Ahí, vamos a entrar. No lo oigo. Agur terdi pelota zaleok. Agur terdi kantxan gara dagoenekoz. Kantxan Gasteizko hogeta pelotalekuan. Pelotariak berotze ariketak egiten ari dira aspalditxoan. Eta Laister hasiko da gaurko neurketa hau. Eta lehen esan dizuet, kanpokaldean ez dugula Jose Arriaranekin hitz egiteko aukerarik izan, hementxe kaiolatxo baten sartuta bezala zegoelako Jose. Baina, orain bai, hementxe daukat ondoan, Jose, eskerrik asko etorri zarelako, ongi etorri. Kaixo la hortana. Zer moduz? Ondo, jarriko eskerrak. Desente itxoin behar izan dugu partidua ikusteko, Bai, lehen partidua 12 eta 5 bukatu da, eta geroztik mutikozkorrak ere bai. Baite, olako ikestot ikusi sekule. Ordu betien egon gara geldi. Ordu betean, bai. Eta nahiko pazientzi izan du jendeak, Bai, lehenengo eta protesta bat bintu, baina gero ondo portau die. Fronteko jente gona da. 1700 kantatzen ari dira, Jose. Azpitik bost terdi milari behintzat izango da, alde handi xamarra. Bai, 7.000 epe ikusitut eiken, Bai. Bai, batzu behitu. Aurretik pentsatzeko moduko alda hori, pentsatzeko moduko altzen dirua horrela ateratzea logikaren barruen sartzen da. Bai, niretako bai. Baina horrek ez dago izan gure 7.000 zazpiku galduiko dagoenik ez dago izan gure horrek, Ez, noski, haien alde jokatu duenak ere, zerbaiten itxaropenez jokatuko zuen. Da neupe pensetan partio gogorra izango gala, Ikusiko dugu zer gertatzen den. Hortxe dituzue, Julian Retegi eta Ruben Beloki alde batetik, eta Titin hirugarrena eta Arretxe bestetik. Lau pelotari hauetatik 3 dira naparrak, Retegi, Beloki eta Arretxe, eta bat Errioxarra. Errioxarra, esan beharrik ere ez dago, Titin hirugarrena da, hain zuzen ere, Trifio izeneko herrikoa dugu Augusto Ibañez, Titin hirugarrena. Bere aitepe edartu etxepe pelotan. Bai, izagutu altzen nuen? Bai, nerekin kokatute dagoa. Bai, oso pelota fin esan. Oso ona. Lehenengo partidua zer iruditu zaizu, Jose? 22 eta 3 irabazi dute Unanuek eta Zezeak, Jaun eta Jabe izan dira. Bai, pelotape neuretako zake larrei eukien da Zezeak eta dominau dau, da hau eskerra hau pelota ona hartzen dagoen nien nauzi da hor. Gaur tantoak nahi bezala bukatu ditu. Bai. Baina Zezeak atzean menperatu duelako elkoro. Bai, hori xe pasau da, bai. Eta partidua jakina antolatzaileei interesatzen zitzaiena baino askoz ere laburragoa izan da. Gainera, Unanu eta Zezeaga amorratuta irten dira partidua azkar bukatzera. Bai, hori xe pastan da. Partidu batei eziliki ordurik ipini. Partidu batzuk luzik izaten die eta bestie motxak. Eta gaurkuen motxa izen da. Horregatik izen da, ordu bete txoin biet, hau bezdio ikusteko. Dena den jendea pazientziz etorri da bai, eta goiz hartutako irudiak ere eskaini dizkizuegu aurreko konexio baten, eta hemen jendea 10 eta 10 ingururako ere, beren bokadilotxoekin eta hor ari zen pelotaleku kanpo honetan 10etako egiten. Ekarritue txorixo eta piper da, tortilla eta... Errioxako jende horrek batipat. Honek gogorra die, gogorrak. Ardona ekarriko zuten gainera. Baitea, proba du pixkat eta. Oraindik ere ez dirudi partidua hasiko denik. Leister izango da dena den hasiera, bai.
bostekoa elkarri eman, eta une batetik bestera, aterako du estraineko sakea, finalik gehienetan, naiz banaka, naiz binaka, txapa alde izan duen Retegi bigarrenak. Ordu bata eta 12 minutu. Uste baino berandusiago, lehen partidua bukatu eta 77 minutura, jaun Andreok, hasi da partidua. Julian Retegiren lehen sakea. Ies egindakoa kantxaren erdi-erdira. Beloki. Gaur Jose Arriaran Belokirengan egon daiteke partiduko gakoa. Rubenek erantzuten baldin badu, nekez ies egingo die garaipenak. Ba, usteot, gaur Mutil honek ondo jokatuko dagoela. Porque kualidadie badauko. Eta gero lagune dauko ona lagunduko zeta. Nik usteot, Mutiko honek gaur partidu ona ingo dagoela. Atzera, Titin hirugarrenak, eraman egin du ozta Ruben Belokik. Jaso Julian Retegik. Zabalera Julianek, antxe zegoen Arretxe, denean egoten da Mutil hau. Fernando Arretxe. Eskuinkada indartsua. Ezkerrez, jaso Ruben Belokik. Eraman Julianek. Arretxek atzera ezkerrez. Eta giroa oso gutxitan ikusi izan dugun bezalakoa. Ezker gantxoa. Eta partiduko lehen tantua. Titin hirugarrenaren ezker gantxoa eta partiduko lehen tantua. Hortxe ikusi izan dituzu elkarren ondoan, Ardantza lehendakaria, Alberto Ansola, Arabako aldun nagusia, eta baita Jose Angel Cuerda Gasteizko alkatea ere. Hauek ere ez dute gaurko partidurik galdu nahi izan. Bat eta huts partiduko lehen tantua, eta garbi dago, bai atzean omen dago partiduaren gakoa urdinentzat, baina Titinek lehen tantutik gantxoz egin dut, bukatu du tantua. Ederra gainera. Eta gainera kontuki, Hone Mutil honek, hau Retegi dela eta ez da bilurtuko hau, Hau Mutil balientie da. Da, Arretxek pixka dominetan badau, hemen ez dakiz zepazakoan, Bat eta huts, Titin eta Arretxe aurretik. Eta Errioxarraren sakea. Luzea, ondo gurutzatua. Jaso Belokik. Titinen gantxoa. Atzera Julianek. Arretxe. Beloki. Rubenen eskuinkada. Jaso Arretxek. Ondo gainera. Eta Rubenen utxa. Ruben Belokik, 6. kuadrotik egin duen utxa, eta Jose batere behartu gabea gainera. Hori pelotioi ezirekien galdu, inundik inorabe. Hori izan pelotia, ostera 7 kuadroa joteko morekua. Hortxe duzu errepikapena. Baina horre Mutil horrenik ez da izepaztragon, ez da zentretan, horako gauzan bapaztako. Oso hotza ere bada. Zerbait badauko. Bi eta huts, partidua aurretik astea oso garrantzitsua zela esaten zuen Julian Retegik aurretik. Eta partidua ondo hasi dutenak Titin eta Arretxe dira. 3 eta huts. Esan dutzunik hori barienti dela, eta hori sartuko da, Eta beste gauza badauko gainera ona. Zeiten badau, da ez da kobardiketan, ostera baliente jartzen da hori. Da hori guztuta da niri, Eta gaur jendearen babesa ere erabatekoa dauka. Hombre. Inor baino 5 aldiz gehiago animatzen du jendeak. Ai, hoxe. Beste edozein pelotari baino askoz ere gehiago. Julian Retegik eskuin boleaz jaso sakea. Eta tanto, 4 eta huts. Eta Titinen partidu hasiera ikusgarria. Eta Julian Retegik txispak aterako ditu Laister. 4 eta huts. Aurreratu dira Titin eta Arretxe eta Julian Retegik ez dakinik zer izango duen oroin buruan bueltaka, baina
hasiera itxurosorik ez diote eman partiduari, atera ahal izan duen sake bakarra ere benetan eskaxa izan da. Bai, ez da izan ezerre. Baina itxoin ondio pixkat, itxoin. Oindik hasi besterik ez da egin. Itxoin. Triziokoaren sakea. Gurutzatua, ezkerrez jarri da Beloki. Nola eraman duen pelota hori Retegik. Eta tanto, bigarrenean jaso du, bigarren botean jaso du Arretxek, bat eta lau. Eta Julianek eraman duen pelota hori errepikapenean ikusteko modukoa da egia esan. Haze erreplejoak erakutsi dituen eratsundarrak. Ikusi du eskuz aldatzeko modurik ez zuela eta eskuinarekin, baina gorputzaren atzetik eraman du pelota hori. Hortxe uzue, ikusi zazue. Eskuina prestatua zuen eta nola eraman duen pelota. Geratu ihako pelotia bai, Zabalea Fanbarek, eta hori hortantxe bartiztie. Bat eta lau, eta ondoren tantoa berak egin gainera. Hor belaunekoren bat hartu du Titinek, errenka ari zen tantoa bukatu denean, baina ez dugu uste ezer izango denik. Retegiren sakea. Kantxaren erdi-erdira oraingoa ere. Ezker gantxoa. Eskuin boleaka da, eraman Arretxek. Mutil hau denean egoten da. Ruben Beloki. 1900 dirua. Ez dago lehen adinako alderik. Eta kanpora. Ai. Titin hirugarrenaren ezkerka da, hau ere bat ere behartu gabea, lauterditik gehiegi zabaleratu du. Postura txarrien sartu da, eta postura txarrien, da gero injarra mutzo, kapora. Baina ikusten da, gaur nerbisu ez da, Titin, Bi eta lau. Bi dituzte Retegi eta Belokik, lau Titin eta Arretxek, Retegiren sakea tanto. Hiru eta lau, lehen lau tantuak. Garriko eta elastiko urdinez jokatzen ari direnek egin dituzten arren. Hor, sake hori. Ez du eraman Fernando Arretxek. 3 eta 4 eta partiduko lehen berdinketa izan dezake gune batetik bestera. Eramateko modukoa zen, ondo irten den pelota zen hori. Bai, baina aldabenetik sartu da postura txarra zen hori. Julianen sakea. Luzea oraingo hau. Pasako marra arrastorretan zen. Ozta ekarri Arretxek. Tantoa menpean dute gorriek. Beloki, lauterditik atzera. Ies, ozta eraman du lehen botean Titinek, orain ere Ies Ruben Belokiri, bi pelota jarraian Ies garbi egindakoak. Beloki, oraindik ere asentatu ezinik burlatako atzelaria. Arretxe. Retegi bere atzelariari lagunduz, 6 kuadrotik. Eta goiko txapara. Txapa. Julian Retegiren ezkerka da, goiko txapara joan da bete-betean, jodu goiko txapa hori. Baina kontu hartu, Ez da oraingoz lehen berdinketarik. Julian hasi da, ja lauterdi eta urteten da, hasi da. Da horrek egin gola. Garbi geratu da gainera, lehen tanto haiek min eman dioten unbait, eta laugarren sakea, Titinen hirugarrena eskuin bolea zartu du. Ordurako da, ia nabarmendu da, Julianek handik aurrera zerbait egingo zuela. Ba, ez zin, Dena den, sakatzen orain arte ez da asmatzen ari Julian, Ez. Titinen sakea. Eskuin bolea zerantzu Julianek.
Txokoan utzi Titinek, eta tanto. Txokoan utzi du Titinek, Julian Retegi oso erre heldu da, eta ez du jaso. Pauso txarra mondate. Oso ondo alia da, Oso errez, bai, oso erre heldu da. Oso ondo. Eta errepikapenean ikus dezakegu. Zabaletik jaso Julian Retegik, hor eskuin boleaz txokoan utzi Titinek, ara ere heldu eginda, bai ez du hanka ondo jarri. Ez dakit zangotra batu edo zer egin den aurretik, eta ezin izan du eraman. Ikus dezakezuenez, ETB kantxako lehiakideen arteko apustuetan, ez dago bat ere garbi norden favoritoa. Orain arte egindako deien artetik, 141 urdinen alde. Beraz, pronostikoa ez da berbera kantxan eta ETB kantxan. Julian Retegi. Atzera Arretxek. Luzaidarraren eskuinka da. Bete-betea. Eraman Belokik. Aidearen bila. Titin. Eta bigarrenean eraman du Julianek. Bigarren botean eraman du pelota hori Julianek. Eta hemen min hartzeko arriskua ere izan dute Titin eta Arretxek. Pelota ez diote behar bezain garbi eskatu dirudienez. Ezke bata baetorren, bestia jaudanien azidak zea eta alkarraz txokein jaue. Hor txeuzu errepikapena, Julian Retegi bigarren botean heldu da bai. Bigarren botean heldu dela ikusi da. Errepikapenean bata itxu-itxuan zioan eta beste ordurako bertan zegoen. Eta biek jo ezin. Ezke dejadin jauni ormabisek urtutzu eta horregatik izen da hori. 7 eta 3, lehen berdinketa ezarriko ote zuten, bigarren botean, bai. Lehen berdinketa ezarriko ote zuten ere, pentsatu dugu. 3 eta 4, baina ez, geroztik izan diren 3 tantuak urdin, 7 eta 3. Haze, sakea eraman duen Belokik, oso ondo. Orain arteko sakerik txarrena izan da, eta ondoen eraman duena. Titin Aidearen bila. Jaso Julianek. Arretxe. Belokik eraman hori ere. Atzera Julianek. Eraman Arretxek. Jaso hori ere Luzaidarrak. Ezker gantxoa Julianek. Beloki. Atzelariak, nor baino nor, elkar menperatu nahirik, atzera Belokik, pelotaka da arroa, bederatzitik eutsi Arretxek. Atzera Luzaideko atzelariak, eutsi Belokik, Titin sartuko da jokuan. Julian Retegi, 6. kuadrotik. Gozatu gabe. Ies egin dio pelotak. Atzera Triziokoak. Arro, baina oso atzera. 10etik ezin Belokik. 8 eta 3. Jaun Andreok ezinean ari dira. Julian Retegi. Eta Ruben Beloki. Ruben Belokik. Pelota txarraskoak eraman dituen arren. Beste batzuk eramateko modukoak galdu ere egin ditu. Eta Julian Retegi berak ere ez ditu orain arte bere aukera guztiak behar bezala aprobetxatu. Eta aukerak aprobetxatzen ari direnak Titin eta Arretxe dira, Jose. Da, hau peloti euzan, baina ondo garteko moreku, baina nik iztait horrein mutil horreiz. Distraidu itxenta erotxaiz. Beitu. Amarrean zen, baina pelota jatorra. Pelota frankua. 8 eta 3, 151 urdin. ETB kantxako lehiakideen artean. Ahora, peloti rapido da bixe, Rapido, bixek. Eta Julian Retegik ikusten baldin badu. Titinen sakea ezkerrez ekarri beharrekoa dela Ruben Belokirentzat, eskuin bolea zartzen du. Bai, gertu da, oinbe gertu da. Hormi joltzu eta enpaz.
Bestela hortxe uzten dizkiota, bigarren Bai. kuadroan aide zartzeko moduan. Bai. Titini. Beloki, kantxaren eskuin aldetik. Eutsi, Arretxe. Atzera Belokik. Dirua urdin jarri da Jaun Andreok. Mila urdin kantatzen ari dira ure honetan. Titin. Jaso Julian Retegik zabaletik, atzera Titinek. Arroa. Zazpia pasatxoan botea, eraman Belokik. Julianek ezin eraman, 9-3. Bederatzi. Titin hirugarrenak eta Arretxek. 3 Julian Retegi eta Ruben Belokik. Eta gaur joku guztia atzean nahiko zutela uste genuen arren, garbi geratu da Titinek atzera pelotakada onak jo dituen arren, aukerarik duen bakoitzean, tantoa aurrean bukatzeko ere lotsarik ez duela. Ez, da gainera Retegi onda, horri iztuzu inporta zein dauen aurrien, Horrek okatzen dugu sartu egin da. Eta gainera, sartu ondo, Sartu ondo. Eta bastante kruzetan da, hobeto kruzeo izen da, baina gaur be ondo da kruzetan, 9-3. Titin hirugarrenaren sakea eta partidua garaipena maldan gora jarri zaie Retegi eta Belokiri. Eraman Belokik, haze sakea eraman duen. Arretxe. Atzera Belokik. Julian Retegi. Ezkerrez, baina orain ere ies egindako pelota. Ez da Julian behar bezala ari. Arretxe, pelota gaiztoa. Retegirentzat, aide sartzeko aukera. Atzera, buruz gain pasana izan dio hor. Eraman hori ere Titinek. Berak ere baote daki nola. Atzera Julianek. Eta tanto, 4-9. Hor egina izan du Julianek. Final aurrekoetako baten egin zuen tantu zoragarri horietako bat bezalako xea. Ezkerraidez sotamano zartu eta buruz gain pasa. Ezin izan du, baina azkenengo horretan gerria sartu. Eta Arretxek ezin. Ondo pasautzu gainera, Goigoitxik eta edarto multzo, Bestia aurrera etorri jeuen. Da hori pelota oso gatxadie gertiaz. Ahora, Titine bi pelota ekarretxu oso zailek, defensa hona dauko. Eta Arretxek zenbat laguntzen dion aurreko kuadroak zaintzen. Hori garantisa bada. Txokoan, zabalean, Arretxeri begira egoteak gusto ematen du. 9-tik pelota bat jaso eta jorduko, korrika abiatzen da, ezpada txokoa zaindu behar bada ere. Hori da atzelari onak hori inbidau. Listo. 9-6, 34, 11. Horixe da pelota zaleok erabili behar duzuen telefonoa, ETV kantxako lehiaketan parte hartu nahi izan ezkero. Deitu eta zuen ustez partiduak zer emaitza izango duen esan, besterik ez. Asmatzen baduzue eta asmatzen dutenen artean lehenbizikoak bazarete, telebista bat eta bideo bat eskuratuko dituzue. Eta irabazlearen izena gaur arratsaldeko ETV kantxan jakingo duzue. 4:00 aurrera eta gainera notizia handi bat ere eman behar dizuet. Gaur, azken orduko gestio batzuen fruitua da hau gainera. Jose Antolosa, eta gainera, Juanan Legorburu lankideari zor diogu, esan dezagun dena. Jose Antolosarekin zuzenean hitz egiteko aukera izango dugu. ETV kantxan 4:00 aurrera. Baina lehenbizi, gaurko finala da eta 4:09 daude gauzak. Julian Retegiren sakea. Eraman Arretxek. Beloki. Eskuinez ondo. Eutsi Arretxek. Retegi ezkerrez ez da ondoari, Jose. Ez daue atzera joten ez. Pixka bat ies bezala edo ez dakit zer egiten dion. Oinarte bai. Beloki. Honi bai ies egin diola nabarmen orain ere. Hortxe da, burlatarra, oraingoan ondo gozatuz. Jaso Belokik, Arretxe. Ondo Beloki.
Atzelarien arteko burruka. Eutsi Arretxek. Beloki. Aztertzera zioakion Arretxeri, baina ondo atera du. Atzera Fernandok. Titin, Botez. Atzera honek ere. Zabaletik bildu beharko du Ruben Belokik. Ezker gantxoa. Eta tanto. No. 10 eta 4 Jaun Andreok. 10 Titin eta Arretxek. 4 Retegi eta Belokik iragarkiak. Ez ez, buelta. Hori, buelta emango dabe. Agur terdi berriro pelota zaleok iragarkien ondoren zuzenean gaituzue berriro ikusi zazue. Jose Arrian esaten ari zen, buelta hor parean harrapatu du Julian Retegi, agian ez zuen ies egiteko modu handirik ere izango, baina buelta eman dute eta tira, Julian berak ere buelta ontzat eman du. Berak eskatu ere egin du gainera. Eskatu egin jauta, hori eta da. Hori final handi baten eskertzekoa da. Hori gauza politia da. Behorrek eskatu da. 10 eta 4 Titinen sakea, eskuin bolea Zaso Retegik. Orain zabaletik eraman behar izan du pelota hori. Beloki. Eutsi Beloki. Ezkerrez jaso beharko du pelota hori, gaiztoa zen, ozta eraman. Jaso Retegik. Titinek nahiko alan izan du. Erasoan eratsundarra. Azetantoa, eskuin boleaz. Eraman Belokik, jaso Titinek. Hortxe zegoen Fernando Arretxe. Azetantoa ikusten ari garen. Nahasia. Erabat nahasia. Zenbat pelota izan diren tanto erabakitzeko modukoak. Eta oraindik ere hortxe diraute 10 eta 4. Julian Retegirentzat aukera. Atzera eatxundarra, gazze pelotaka da. Zazpit erdian bote, errebote ondotik jaso Arretxe. Atzera luzaidekoak, honek dauka sasoia honek. Ederra tantua, Ederra tantoa. Gauza guzti ikusi dira. Korta die, aire. Ederra. Arretxe. Zabaletik. Belokik eraman gehiek bildu gabe. Atzera Errioxarrak. Retegi, Belokirentza pelota txarra. Ederki eraman du. Atzera Arretxek. Eutsi Belokik. Titin, ez da sartu. Ezker gantxoa. Zoragarria. Haze ezker gantxoa sartu duen orantxe ere. Trizioko aurrelaria. Ederra, gainera zabalea bota dago, Frontizien labandu edan je. Hori da pelota gurutzatzea.
Eta atseden hartzera datoz. Atseden hartzera datoz lau pelotariak. Hor, Errioxako bandera mordoska bat ere ikusken itzake. Titinen aldeko pankartarik ere bada. Eta denak astindu dituzte orain honetan. Titinen 11. Tantuarekin batera. Hortxe dituzue. Gainera ez elkarrekin ere. Bi aurrelariak elkarren ondoan eta bi atzelariak ere bai. Eta ona hemen berriketalariok aurrez aurre. Jose Arriaran Arrasatearra ondoan dudala. Bera ere txapeldun izatea zer den ongi dakien gizona. Eta gaur beste txapeldun batzuei begira. Partido ona doia, Guztetat. Peloti erritmo ondikoa. Askar da bizi, askar. Bizi-bizia eta hori da hori ezker gantxoa katiatu duena. Honek Triziokoak. Honek Titinak beste barbeitok inauena itzen da bilau. Barbeitok urten hauen nien behi igual. Herrio jano guztiek onzien, bueno. Pasa. Da, ona da, pelotien dako, Beste hiru bat Titin urtengo baleu, ez danak Herrio jan. Gala dixengo, bai. Eta zer gertatzen da, Jose, hemen Euskal Herrian horrelako errematatzailerik urten ez dadin. Orain ere, ikusten dugu, Titin hortxe da, Gorostiza ere inundik aldela indartu nahi dute, naiz eta Titinen mailara jakina iristen ezten, baina Errioxak badu alako errematatzaileak sortzeko errestasun berezi bat ere, ala? Horrek asko egiten die frontoien bai. Eta horrek erretxekinetako die, eta han ez da salafiztazik eta olako eusek eta gox baten dio gera horreik. Jaso, Julian Retegi zabaletik. Txokoan utzi, Beloki helduko ote da. Bai, heldu eginda. Arretxeren ezker sotamanoa. Ormabiak Retegi ies egindako izango zen. Arretxe. 1700 dirua jakina, orain urdin. Hasieran 1700 gorri genuen, orain 11 eta 4 urdin. Txokoan utzi Titinek, harrapatu Retegik. Utsegin ziaia tanto egin du Arretxek, atzera oraingoan Luzaidarrak. Jaso Belokik, atzera Arretxek. Zabaletik, Ruben Beloki. Uts galanta. Uts galanta Jaun Andreok. Pelota hori ezin zen inolaz ere utsegin. Inolaz ere ez. Garbia zen zabalean bote ondixamarraekin agian. Baina inolako arazorik gabea. Bat, ona gainera. Hortxe duzu errepikapena, Jose. Berak gure honetxeko, horre jotarekin txapagainera bai. Txapagainera batateko da hori pelota derra. Kortada moduen duze xamar. Hori da, hortarako xan, espeziala. Baina, utzein jaute. Txapapera, 12 eta 4 eta partidua badoa bizkanaka, Jose, 8 tanturen aldea handia da. Bai. Da gainera handia da, eta honek defensa tremendu dauke, honek bisok, Urdinok. Arretxe, pentsat, nola da bilen pelotan gaur? Eskuin bolea zartu du orain ere Julian Retegik. Titinen sakea. Belokik ezkerrez jaso behar izan dituen sakerik gehien zuenak, ahoko zuloan utzi baitizkio Titini. Bigarren kuadroan, nahi bezala xe errematatzeko moduan. Pelotek ez dutzu entregetan Retegedi. Retegei gurten enbier. Da honepe, goigoixen jota, 5 kuadro bat, 6 kuadro bat, kentzeutzota. Hola, gatsa da, tanto egia. Retegiren ezker gantxoa. Edo gantxoa izan nahi zuena. Laukarren kuadrotik ari da. Pelotak ezkerra idez hartzen Julian Retegi. Baina hori, derri horrak egin dago, Bai, beharrak. Beloki pixka bat asentatuko balitz, oraindik ere partidua ikusiko benuke, Jose. Eta tanto bertan, joteitzu pelota zuek leharrak, Eta gero, lurrera, nik ez dakiz epa ez dago. Zer epa ez dago? Pelota kada bikaina Retegirena, 10etik eraman Arretxek. Uts, Retegi eta tanto.
Alaxe izaten dira askotan gauzak, merituzko ezkergantxoak askotan arerioak eramaten ditu eta orain honetan berriz, utsa tanto bihurtu da. Eta, pentsakor, Julianek zalantzak ditu zer pelota hartu behar duen erabakitzean. Bastante komplikatu dauko, porque pelota bizitzekin arretxe kendu ditutzu. Da pelota motelakin pelota biziarekin saketarako izango luke mesede, baina orain arte horretan ere ez da ondo ari. Orain arte ez da zakau. Eta pelota motelakin titin peligrosu, hori be konturekin da. 5-12, 7 tanturen zuloa markagailuan, eta AC betekada duen Gasteizko hogeta pelotalekuak. Saskia 5 pelota daude bertan, eta 6garrena bikote bakoitzak 3 aukeratzen baititu. Jokuan bere alaxe jarriko du Julian Retegik. Atera du Ehatsundarrak, oraingoa ere, sake kaskarra, zabalera ies egindakoa. Ez da saketan gaur, Alako sakatzailea izanik, ez dakinik gaur zer ari den Julian alako final bat izanik. Harrigarria da, bere armarik nagusienetako hori, hobeto ez aprobetxatzea. Retegiren gantxoa lautik. Falta. Horba bixe bote bat. Baina jakina hori irten izan balitzaio sekulakoa izango zen. Horixe da. Baina horrelakoak barkatu egiten zaizkio Titin bezalako errematatzaile bati. Asko botatzen dituenak, tarteka oso onak eta tarteka hutsak. Baina horixe da estimagarria. Horixe da, horixe. Horre ondo urte maleu danok txaloka. Gaski urten dago, parkaten biako. Errematatzaileek hori eurena duten oski. Hori arrisku dau. Asko botatzen duenak gehiago galtzeko arriskua dauka, baina gehiago egiteko ere bai. Baita. Horrelakoak ez dira asko eta ezin hasiko gara daudenei herrietan horrelakoren bakaldu dutelako. Nire partez ez. Oraingo sakea ere eskasa, naiz eta ezker. Edarra. Aide horrek eman dien gorriei 7. tantua, 7 eta 12, eutsi egin nahi diote Retegi eta Beloki partiduari. Ikus ezazu oraingo sakea ere. Laburregia, gurutzatu gabe, arretxek eraman, eta hor bai. Edarto itxe dago, Sakean meritu handirik egin ezpadu ere, ondoren txokoan utzitako pelota hori oso polita izan da. 7 eta 12, 162 urdin, eta bekantxako lehiakideen artean. Retegiren sakea. Sake luzea, baina pasarik ez da izan, Belokik atzera ezkerrez, ondo katiatuta. Hauzo ezkerka ba. Ezkerkari hori. Arretxe. 1900 dirua urdin jakina. Eto, 6 kuadroa fanda da bila. Aldituen denak egiten ari da bai, Ehatsongo txapeldun handia. 11 txapel buruz buru, 3 binaka eta gaur laugarrena nahi. Eutsi arretxek, gehiei gozatu gabe orain, atzera Retegik. Retegi ezker gantxoa, eraman Titinek, atzera begiratu du Julianek, eraman arretxek. Mutilonek dena zaintzen du. Zabala txokoa atzea.
Beloki, zortzitik eutsiz, ondo. Pelota jatorra Belokirentzat, eskuinkada bikaina. Retegi Aide sartuko ote da, ez da sartu. Goixamarretik izetorkion. Julian Retegi, 6 erditik. Atzera Arretxek. Eutsi Belokik. Titin. Atzera Errioxarrek. Atzelarien arteko burruka. Ezker gantxoa Lautik. Atzera Arretxek. Jaso Belokik. Orain ezkerrez, azken bolada honetan, pelota gutxiago entregatzen ari da. Bai ba. Gora joteutzo ja. Goiko losaren bila ari da, eta askoz pelota gutxiago entregatzen du. Jaso Julian Retegik. Arretxe. Edarto. Beloki. Arra pelotazua, Gehiago asentatu da, la? Bai. Oingo tantuen edartu da, baina. Ezker gantxoa Titinek, Jaso Retegik. Arretxe. Beloki. Ezker gantxoa eraman Julianek. Eskuin boleaz huts. Zabalera Julianek eta tanto. Eskuin boleaz utz egitea ere ez tarritzekoa. Utzen ja eta baina tanto luzi izen da ba. Kantzatu pixka, bai, nerbisu eta bakitz, zepaztan nolakutan. Gainera, eskuin bolea ez da ezker gantxoa bezain errentagarria. Ezker gantxoan pelota naiz txokoan utzi naiz asko gurutzatzen duzu. Eskuin boleaz berriz goitik berakoa da eta hor gurutzatu ez da egiten. Eta utz egiteko arriskua. Da gaina, tanto iteko gatsa izaten da boleaz, Eiten da, baina gatsa izaten da. Ezkerra idia osko bia. Asko zere hobea da noski. Da gero hain behikusi duzu, Retegik. Bestik utzen jabenien, berak kruza bauro. 8 eta 12, eta lehen alde handixamarra izan dugun arren, orain alde hori desente murriztu dute, 12 eta 4tik, 8 eta 12ra pasagara Jaun Andreok, eta atseen alditxo bat hartzera datoz orain, pelotariak aldageletara gainera orain honetan, naiz eta denak ez diren bertara joan. Titin hirugarrena hor geratu da. Kantxa inguruan prestatutako eserleko hietako baten. Bere ezkerrari heltzen dio. Hortxe guzu betreziokoa. Pentsako hor. Eta Genio aurpegiz. Partidu hasiera ikuskarria izan du. Eta ondoren ere egin ditu meritu handiko tantuak. Bikote oso konpentsatua da. Rematatzaileei atzean jotzaileak gustatzen zaizkie eta atzeko jotzaileei aurrean rematatzaileak. Hori da. Horrexegatik egiten dute bikote konpentsatua. Hori zitzen da darrena, baina oin Titini bepaztan jako Ruben Beloki kendu itutzen pelotia. Ezin sartu. Eta zakien sartzen da nien, bos kuadra urten bier. Repeipe, 6 kuadra eta urteten dau,
Pelota dio lako txie, bai. Pelotak uten dago asko. Da, manejabli edie pelotak, Manejabli edie, baina neuetako zake handixixe. Zake handixixe. Neuetako, Ez dira hauek zuen garaiko pelotak, Jose, batipat diametroz. Zuek volumen handixiagokoak erabiltzen zen dituzten. Goma gutxixiago. Hori da, gumriek euken goma gutxio eta lana gehiago. Da, zaki ez motxau egiten. Ahora, korridu askoa, Baina emandakoan. Emandakoan. Gero frontoi epe bai, frontoi epe diferenti zien. Orduen los asko frontoi zien. Noin, uneaz, aglomera uneaz, labana da. Baina, holaxe da. Aldatu beharra dago gauzak. Holaxe da, eta aurrera. Eta onerako aldatzen direnean, ez da zer esanik. 8 eta 12 eta Julian Retegiren sakea. Lauan bote egin. Lauan ez, lauterdian. Atera du, eraman Arretxek. Titinek Ormabiak. Jaso Retegik, zabaletik. Utseginez Beloki. Arretxe. Ez du eskuina behar bezala libratzerik izan. Ezker Hormak traba egin dio eta. Beloki. Txokoan utzi nahi zuen, baina huts egin du Triziokoak. Beloki, pelota jatorra beretzat. Jetxi, eraman Titinek, hori ere bai. Eskuin boleaka da. Eta Julian Eitxapara. Eta final bat izateko zenbat tanto nahasi ikusten ari garen, Jose. Bai, ederra, kaina. Ikusi oso zelako kortade luzieko dauen Beloki goinguen. Hori gauza harrezen da. Eta hortxe pasaira tantoa menpean hartzea. Bai, hortu zigazi die. Baina gero, gaski urte dutzu eta baiazta. Baina, hori da, pelotan einbidan joku horixe da. Atzelarisek beti bek moztu inbi da, kortadir luzie jo bi da. Ez dela atzelarixe atzien oten da, eta orduan izten duzu, torrekote da, jokote duz, da, hori lehenengo, tanto baten da ibiltzen da zara, baina amamargiaren tantorako esaten duzu, katzaunak, Pelota aldaketa izango dugu, eta ez dakit ez ote duten orain arte, erabili gabekoren bat, atera nahi, Titin eta Arretxek. Arretxeari da, eginkizun horretan, zer nahi ote du, Jose Arriaran, oraindik ere biziagoren bat? Ez dakipa, uste lehenengu ataten daula, Uste lehenengu dala. Arretxek bere legea, indarraren legea ezarren nahi du atzeko kuadroetan, Beloki menpean hartu nahi du. Uste lehenengu dala, Eta horretarako pelotarik egokienaren bila ari da saskian. Dirudienez, aurkitu du nahi zuena, pelota aukerak eta egunean ere etzen inolako arazorik izan. Fernando Tapia selekzionatzaileak denen gustokoak jarri zituen, eta 6ak Asegartzen enpresa jarritako pelotak dira. Naiz eta txapelketan gehien hautatuak Unidasenak izan diren. Txapelketan zeharreko partidurik gehienetan. Eta Fernando ondo azeltatzen nahi da, Ondo, Istilu gutxirekin eta gutxi eipatzen da Fernando, eta hori da bere lana ona denaren seinalerik garbiena. Da. Banik hemen isik izaten zote felizite egiten dut. Gustora hartuko du. Bai. Beloki. Arretxe. Atzera Titinek. Eutsi Beloki. Julian Retegi. Erra! Eta bigarren botean eraman du. Ederra!
Merezi du tanto hau errepikatuta ikuste. Bai. Guztua ikusiko neupe. Eta Leicester izango dugu agian tanto horren errepikapena ikusteko modua hortxe duzue. Txapagaina zela muntzen, Eta bigarren botean eraman du garbi trezioko. Eskutxurreitxak emunda. Edarto, Garbi bertara botatako izan da. Bai. Begirada ere bertan jarria zuen. Txapagainean txokoan. Bai. Eta bai edarki bota ere. Begia eta pelota leku berean jarri ditu. 9 eta 13. Julianen sakea. Luzea. Eraman Arretxek. Muy bien. Eraman Titinek ere, zabalean dejada, Arretxek atzera. Tanto izango da seguru asko. Ez. Tanto bai. Eta zer nolako pelota eraman duen Titin hirugarrenak. Julian Retegik, sake arrestoan, txokoan utzitako pelota ura, tanto izango zela uste genuen, baina ez da alakorik izan. Titinen jauziak, horra errepikapena, zerbaitetarako balio izan du, hor zabalean dejada, Titinen gati pasako zen, baina Arretxe hortxe zegoen. Hortxe ez da aprobetxau Julianek. Horreke baki ba, ezkerrakin atzea joten. Baina, Julianepe zerbait jenbidau, gaizki nosbaitien izuna. Horrepe bauko deretsua. 14 eta 9, Titin hirugarrenaren sakea. Arretxe. Atzera Belokik. Atzera Arretxek ondo gozatuz. Eutsi Belokik. Atzera Arretxek. Behin eta berriro Belokiri bizkarra emanez. Arretxeren bizkarra da Belokik partiduan zehar ikusi behar izaten duena. 9 eraman Belokik, goi kolosa ondo bilatuz. Atzera Titinek. Eraman Belokik. Asorretegik. Arretxe. Beloki. Titin, ezker gantxoa, Aso Julianek. Atzean da berriro pelota, Uts, Nabaria, Belokik. Arretxe. Dirua 1000 urdin, azpitik 700.000 izango da. Beloki. Julian Retegi. Eutsi Beloki. Titin sartuko da jokuan. Iba. Tantoa menpean dute berriro urdinek, Titinentzat aukera. Arretxeri utzi dio pelota honek atzera, Beloki jasoko aldu, bai, eraman egin du. Ondo Beloki. Oso ondo, aidan, oiko tanto, Beloki, Julian Zazpira. Aztertu intzaio Belokiri. Retegi. Zabalera ederki, jaso Titinek. Horregatik
pelota zuek, tanto hontan. Jauzi eginez gainera. Beitu. Atzera Titinek eta handik eraman Belokik. Ezker gantxoa, tanto izan daiteke, eraman Retegik. Hor ez du aprobetxatu Titinek izan duen aukera. Horre, ez da aprobetxau. Orain beste bat izan dezake. Retegirentzat aukera. Eskuin bolea. Lehen ere esan dugu ez dela hain jokaldi errentagarria. Beloki. Julian Retegi, ezkerrez. Jaso Arretxek. Ez daki pilota bakar bat ere galdu duen Luzaidekoak. Ba neuen nazak hortan, Galdu zeu nengo. Ein ingutzien tantu, baina galdu ustut ustein daunik. Galdu ez eta asko jo. Asko eta askotan. Askotan. Beloki. Titin. Arretxe. Ondo Beloki. Oso ondo aida, Goiko losara joan da. Arretxeren pelota. Titinek botez. Atzera. Tanto luzea eta nekagarria. Titin. Asorretegi. Eutsi Beloki, Titin. Arretxe. Aztertu intzei Beloki, eraman egin du. Eta txapara! Titin hirugarrenaren dejada hori, txapara joan da, eta tanto luze hauek psikologikoki ere asko balio izaten dute, Jose. Bai, asko. Gainera, tanto hau eukide boi akabaute birritenero. Ikusten duzu zepazetan dan. Birritenek bide boi akabaute, tezin akabai. Eta hor botez bukatu nahi izan du. Bai, da ondo bota dago, Ez du gaizki bota, ez? Ez, ondo botzan. Baina, txapara joan da, hori ere zerbaitetako jarrita dago eta... Baitea. 10 eta 14, tanto honek asko balio zuen, hor 15 eta 9 joan izan balira. Alde handia izango zen eta psikologikoki ere esan dugu, garrantzia handia izaten dutela, tanto luze hauek. Ja lo creo. 10 eta 14 beste zerbait da, eta sakea ere jakina gorri izango dugu. Eta Ruben Beloki desente asentatu da. Eta kontutan hartzekoa beste gauza bat. Alderik handiena orain arte, 12 eta 4an 8 tanturena izan dugu. Eta geroztik, alde hori erdira murriztu dute. Orain 4 tanturen aldea daukagu, 10 eta 14. Eta sakea Retegirentzat. Sakei dagokienez, esan dezagun, Retegik tantu bat egin duela, hain zuzen, beraientzat 3. izan dena, eta Titinek alerik ere ez. Baina, askotan datuak hotzak bezain engainagarriak izaten dira, eta hemen ere, egia esan behar bagenu, beste zerbait erantzi beharko genioke. Jose, Retegi tantu bat egin du, Titinek ez, baina Titin hobeto sakatzen ari da. Eta sakeari esker, tanto gehiago menperatu dituzte, Titinek eta Arretxek. Horreat ezaltzen da Retegi bolea. Ezkerrak Jakina. bilurre dauko eta... Retegiren sakea, oraingoa ere ez du gehiegi gurutzatu, ozta jaso Arretxek, atzera Retegi. Ez du sakeri gurutzatzen. Ez da zer duen Retegik, baina sakerik ezin du gurutzatu. Eta gauza bada, 1 eta 2 ez gurutzatzea, baina Julianek hainbeste atera eta sakea gurutzatu ezinek ibiltzea. Oinarte batero bakarra jo dagoela. Luzeutako sake komplikau batero izen da. Beste danak ez di izen komplikau. Gero beste gauza be badago, lauterditik sake joten nahi da. Da hori be... Zuk ezagutuko zenuen sake librea ere? Bai, gure epokan sake libri izan. Nahi izan ezkero pareta ondotik. Bai, erozelekutatik. Haze aldaketak. Arretxe. Beloki, ondo pelota jetxiz.
Dirua, 1000 urdin. Arratxe. Pelota moteltxeagoa dau, Jose. Bai, bastante motelagoa. Bastante motelagoa dau. Ahí ba. Eta, ara. Ahí ba. Geratu Pelota motela bai, baina alata guztiz ere bote normala egin izan balu horixe, baina ondixeago egin behar zuen. Es que injau sakia entre lurra eta hormien zeien. Bai. Ondo onduen da. Frena bin jau. Frena bin jau. Hor txuzue. Txostada egin du hor, Bai, eta Frena hau. 11 eta 14. Eta Jaun Andreok hau apunta ezazue. 3 eta 5 bakarrik izan dugu partidu hasi denetik, orain baino alde txikiagoa. 3 eta 5. 3 eta 4, barka. 3 eta 4, hori da. 3 eta 4 tantu bakarrera jarri dira, baina geroztik oraintxe duguna baino alde handiagoa izan dugu markagailuan, eta une honetan 3 tanturen aldea eta sakea Julianek. Oraingoa bai. Horixe bai kruzau. Eta hala ere eraman egin du Harretxek. Bai. Oraingoa Hori ez. ez. 12 eta 14. Eta orain bai, Horixe bai kruzau indabela. ez otea dirua gorri jarriko. Artekariak hor daude. Aginduak jaso zai, zer kantatu behar duten ere ez dakitela. Gorri kantatzen hasi dira. 12 eta 14 gorri kantatzen hasi dira. Ontxe cruzado badarto, Esaten ari ginen. Julianek ezin zuela sakerik gurutzatu, baina oraingo hau bai, oraingo hau gurutzatu du. 12 eta 14. Jaso Harretxek. Beloki. Titinek atzera, ez gehiegi. Harretxe, ez? Ezker gantxoa. Titinek, jaso Arrategi. Harretxerek eraman. Jaso Titinek. Arrategiren ezker gantxoa. Atzera. Partidu polita ikusten ari gara, Jose. Oso politia, eta gainera lanain jeku, Pelota zederza, zoitxue. Zederto hain behar, ikustu zu, Ez zuen asko falta gorako ere. Ez. Eutsi Harretxek. Retegi, zazpigarren kuadrotik. Beloki. Titin. Eta Belokiren utxa. Aspalditxo honetan utxik egin gabe ari zen burlatako atzelaria, baina orain honetan berriro utx eta jakina. Titin eta Harretxek bere alaxe epaile nagusiak eskuartean duen saskira jo dute. Beste pelotia eta dago bai. Eta utx hori txapara joan da, Baina ona zan ba. Pelota Bai, ona. bat ere arazorik gabea zen pelota hori. Oso ona. 15 eta 12. Zer gertatu behar ote du? Barrixa ataten dago, pelota barrixa. Beste bat ataten dago. Bai, seboak entzen ari da Julian Rategi. Eta hori badakizue, zeren seinale den. Lehen erabilitakoak majo kenduta izaten du. Ezke besti sake handixe ikako ja. Zeuen ja, korri duten. Horregatik Harretxe gureko daue. Zoruan pixka bat ibiltzen den pelota. Horrendako, hori komenizako eta
Mila gorri kantatzen ari dira. Beraz, markagailuari dagokionez, diruari dagokionez, bada hemen, oreka berdintasuna, eta arriskua. Gora. Gora, Arretxek behartu gabe galdu duen lehena. Bai. Fernando Behondaiala, haze partidua egiten ari den. Datuak hartzen hemen ari gara, eta Arretxeren utzi gorain arte ez dugu apuntatu. Eta pentsa zenbat pelota jodituen, Bai, lehena, Atzera joti gure benda. Ezkerreko paretan. 13 eta 15. Berriro, bi tanturen aldea. Eta ETB kantxeko lehiakideen apustuek ere, pixkanaka ari dira orekatzen lehen. 162 behintzat izan ditugu urdin, orain 59 jatxita dago. Retegiren sakea, luzea. Jaso Arretxek, ederki ekarri du. Txapa. Goiko txapi jodau. Alaxe jodu bai. Gora joan da pelota hori. Zen muturra jarri duen Julian Retegi. 16 eta 13. 16 Titin eta Arretxek, 13 Retegi eta Belokik. Eta Julian Retegiren eskuinka da hori, gora joan da. Eta tantu garrantzitsua zen, oso garrantzitsua gainera. 14 eta 15 jarri izan balira, partiduko lehen berdinketa ezartzeko aukera ere izan baitzezaketen. Eta hori, psikologikoki ere, kolpe handia da. Titinen sakea, luzea, eraman Belokik, Arretxe. Asorretegi. Atzera Belokik, ondo. Atzera Arretegi. Arretxe ies egin di orain. Beloki. Atzera Beloki. Retegi airea den bila, ez utzi egin behar izan du pelota hori Belokirentzat. Honek atzera ederki, pelota gaiztoa Arretxerentzat, Retegi. Aze pelotaka da, zortzira pentsa, ekarri. Beloki, ez du bat ere aprobetxatu. Ala utzitako pelotata. Ala landu du tantoa Julianek, eta azkenean galdu egin dute. Ala landu du tantoa Julianek. Bere arerioak dantzan ibili ditu batera eta bestera, eta Ruben Belokik pelotaren botea behar bezala zaindu ez duelako. Azkenean, behartutako dejada bat egin du Julianek eta txapapera joan zaio. 17 eta 13, hortxe duzu Arretxe pelota jasotzen, lehen ere esan dugu pelota behartu gabeko bakarra galdu duela, lehen utxa esan dugu, baina utxa ere etzen ura, utxa ies egindako pelota, edo gaizki jotakoa izaten da, ura, geixegi katiatu eta Ezker Orman gora joan zaio, baina utxa ere etzen, galdutakoa bai, baina... Galdu bai, baina utz ez da hori. Eta 17 eta 13, lau tanturen aldea berriro, eta azken bi tantu hauek erabaki dezakete partidua. Pisu handiko tantuak dira hauek. Bai, importantiek. Honek importanti dira. Atxeen alditxo bat hartu, eta berriro kantxan dira lau pelotariak. Titin be hasi da ja saketan goigoitzik eta bombe haute saketan dau. Lehen hobeto sako dau. Ongo hirutantuek ez ditu ondo sakau. Ez dago gertuta. Beitu goigoitzen trata,
Aso Belokik. Ederra. Eta bikaina tantua. Ederra. 18 eta 13 Jaun Andreok 5 tanturen aldea. Bada zerbait partidua hain aurreraturik denean. Titin eta Arretxek iaz hementxe lortu zuten elkarrekin. Aurtengoak baino askoz ere pisu gutxiago zuen txapelketa hartan. Bi txapelketa paralelo antolatu zirelako, txapeldun ordetza eta aurten txapela lor dezakete. 5 tanturen alde hori alde handi xamarra baita. Ies Belokiri. Berriro Ies burlatarrari. Retegi. Ezker gantxoa. Berriro hazi eginda Titin. Retegi. Aidearen bila txokoan utzi. Tanto. Eta tanto. Eta hor txeuzue triziokoa txapapean pelota bezalaxe. Aiau da baixe, Errepetiu zumean ikusiko. Ixe jau ja. Ez zuen asko falta, ez. Honeaz ondio kontu, Kontu zuen hendik Julianekin. Honeaz kontu. Honek ondio nire hemen gauzan batzuk. 14 eta 18 eta errepikaturik hortxe duzue. Ez zuen asko falta, ez. Ez zuen asko falta. Bigarren botea egitera zioala, uste dut hor Zorua eta Titinen behazpuntak batera izan dituela pelota horrek. Baina ezin izan du jaso. Julianen sakea. Sake gaiztoa. Jaso Arretxek. Txokoan utzi Retegik. Eraman Titinek. Beloki. Ez du orain ere aprobetxatu. Eta horiek aprobetxatu beharra dago. Horiek aprobetxatu beharrakoak dira. Olako txe gauza daukonen mutilonek. Katzi la porra. Honedaken kualidadiekin ja, Aiba! Motz geratu zaio pelota hori. Aserre Ruben Beloki. 19 eta 14. Eta Errioxarrak eromenean. Errioxarrak eroturik. Hortxe duzue. Horixe baino bote handiagoa espero zuen Ruben Belokik. Eta ezin izan du eraman. Eta Titin, oiuka pelota zaleak. Errioxatik jende asko etorri da. Eta ezagundu. Hortxe duzue. Titinen aldeko pankarta ere. Titinen sakea. Eskuin boleaz jaso Horretegik. Asko dira eskuin boleaz eraman dituenak. Belokik eraman, Titin. Eta jendea poltsikoan sartu du triziokoak. 20 eta 14 Jaun Andreok. Eta alde hau erabaki horra gerta daiteke, sekulakoak egin beharko liduzkete. Retegi eta Belokik partidu honi buelta emateko. Ikus ezazue, pelotaren bila ederki joan da. Eta bai dotore gurutzatu ere. Oso ederto, Zan izunik, hau ez dela kobardatan. Hau segite da honek. Eta ondo etorten badako sartu. Eta aprobetxa ititu. Oigu ederto kuzado, Titinen sakea. 20 eta 14 aurretik dira Titin eta Arretxe. Eraman Retegik, eskuin bolea. Jaso Titinek. Arretxe. Hor ez da ondo honet Titin, Ezker gantxoa eta tanto, hor bai. 21 eta 14. Jaun Andreok. Titin eta Arretxe txapeldun izan daitezke. Okerra hundirik ezean txapeldun izango dira. Berriro. Ezker gantxo bat izan da tantoa bukatu duena.
hor uste baino gutxixiago zabaleratu zaio Juliani pelota, 21-14, eta Ehatxundarra binakako laugarren txapeli gabe geratuko da, aldaketa handirik ezean. Falta zaizkien 8 tantuak jarraian egin beharko bailituzkete. 21-14, eta oe, txapeldunak oiukatzen ari dira hemen. Haze Arrio Xarpila etorri den, eta haze Zarata ateratzen duten. Bai, motei. Esan dianik. Tortille patatak egin ja, txoizu eta piperra eta arrautra egin ja zela. Gaina, gente gazti etorri da gaina. Jende gazte asko ekarri du. Gente gazti, Titinentzat azken sakea, Jaun Andreok. Atera du sakea. Belokik eraman, Aidearen bila doa Titin. Eta bukatu da partidua. Titin eta Arretxe. 83-84 garren urteetako txapelketako txapeldun dira, Jaun Andreok. Eta nola izaten diren gauzak, iazko txapelketa ofizialean, ofizialtasunik gabeko beste bat ere izan baitzen, ez zuten txapeli jantzi Alustiza eta Maizen aurka, eta aurten Retegi eta Beloki 14an utzi. Jose, nola ulertu daiteke hori? Hemen nitzeni. Eta enuntzien erabazten 24 eta bestie honek pizkate tranki kokatzen hasi ziren, da bestik aurrera eta hor tanto bat egon zan, bi sakien ekarri hoben egixe esateko, bi sakien ekarri hoben zerak, Alustizak. Baino, buena muntzien. Da hemen eskandalo gogorra onzan. Baina, hemen txenengun, da partido darra ineuen, oso partido darra. Bukatu da partidua, 22-14, Ruben Beloki hementxe pasada gure ondotik, baina ez diogu mikrori jarri ere egin, bai baitakigu berak bere gustoz Euskal Telebistaren zat hitz egingo lukeen arren ez diotela uzten, hori badakigu, aurrez, partidua hasi aurrez ere esan digute pelotariek sentitzen dugu guk hitz egingo genuke zuentzat, baina ez digute uzten eta eskertu diegu pelotariei aurretik abisatu izana. Hemen ezin ibiliko gara miserableak bezala, atzetik segika, alperrik baldin bada. Nik ez da gezepa ez badan hemen. Euskaldunok beti besti kulpa botaten gabiz. Eta gero geure aurkidien, ezin arreglan. Oinbe, hemen beste droga bat. Gainera, kuriosoa gertatu da, Jose, nunbait denak beraie bezalakoa direla pentsatzen dute, eta gu zeuetan hemen elkarren ondoan geudela, etorri da beraien arteko bat, esanez. Xavier, utziko aldidak mesedez Jose Arriaran entrevistatzen. Bai, da nik izan dizot, erderaz ezako gainera hori. Erderaz ezako. Oye, tú, este no manda en mí, ni tú tampoco. Yo soy yo. Y este no me tiene que dar ningún permiso. Baina, ez da niz nola jau bigaren hemen, zer da? Zu bauzu zeure nahi duzunari hitz egiteko eskubidea, baina beste batzuk ez. Alaxe dira gauzak, eta... Beste batzuk berbetan azteko ordu da, Holaxe daude gauzak eta gu kontua kontu. Hasi eta bukatu finala eman ahal izan dugu, pelotazaleek eskertuko zutelakoan gustora gaude. Bukatzeko ordua dugu eta besterik gabe bukatu beharra daukagu. Dena den gogoratu ETB Kantxako lehiaketaren irabazlearen berri, 4:00 ETB Kantxa saioan izango duzuela, eta horrez gain Martin Alustiza eta Jose Antolosa zuzenean elkarrizketatu ahal izango ditugu, bi ohorezko gonbidatu, eta beste hainbat gauza ere izango ditugu. Besteak beste, final honen laburpen zabala ere bai. Eskerrik asko Jose Arriaran gurekin izan zarelako, beste bat arte, eta jakingo dugu berriro ere elkarren berri. Hau baino leku, betxu bitxuzkuen. Hori da, kaiola ontatik irten ere ezin dugu egin eta. Eta holako totoko isabaerek, Beste bat arte, Jose. Eskerrik asko zuei ere pelotazaleok, benetan estimatzen dugu zuek gu hautatu izana. Ongi izan, arratsaldera arte.
luchadores